gaur antolatu dugun, ikastolan antolatu dugun ekintza honek duen motivazioa, hain zuzen ere da, duela 2 urte egin genuen proiektu baten aurkezpena. Proiektu berritzaile honek, Laura Fernández eta Iñaki Lahuerta diagnosirutiko teknikariaren bitartez, teknikari esker aurrera atera genuen, eta gaur egin behar duguna da aurkeztea herritarrei. Baina hau baldin bada proiektu honen edo ekintza honen motivazioa, ekintza honen helburua pixka bat urrutigo dijoa. Hain zuzen ere nahi duguna da hementxe bertan erakustea diagnosirutiko teknikariek radioresonantzia magnetiko irudiak ateratzeko gai diren bezala, gai direla ere bai kalitatezko ekografia irudiak ateratzeko. Hori da gaur hemen erakutsi nahi duguna, eta ziur gaude gure maikideen testigantzakin lortuko dugula. Esan beharra dago ere bai, proiektu hau duela 2 urte atera zela, eta proiektu honen ondorioz, proiektu honen arrakasta izan zuena kontutan izanik, beste proiektu bat atera zen urrengo urtean, ia zain zuzen ere. Eta proiektu, lehenengo proiektua, fitxas, protokolo de ekografia kardiaka baldin bazan, orain honetan protokoloak izan ziren karotidaz, tiroidesa eta eskrotorenak. Eta esan beharra dago ere bai, proiektuak ez direla bukatzen justu proiektua burutzen denean. Baizik eta esan dezakegu iaia proiektua orduan hasten dela, orduan hartzen duela bere ibilbidea. Zeren sistema honi esker guk proiektu guztiari alik eta etekin gehien ateratzen saiatzen gera. Eta horren ondorioz proiektu honen atzetiken ikusi genuen derrepente bapatean irikitzen zirela zenbait ate, eta ate hauek eramaten gintuzten beti toki berera. Zein zan toki hori? Bada postziklo ikastaro bat sortzea, ekografiaren inguruko postziklo ikastaro bat lortzea. Eta hori da orain daukagun erronka. Dakigulako postziklo ikastaro horrekin lortuko dugula batetik teknikari hauek behar duen prestakuntza ematea teknikari hauei. Baina bestetik ere bai teknikari hauek Europan homologatzea. Zeren eta teknikari hauek bidasoa erreka zeharkatzen duten momentuan, bigarren mailako Europar herritar bihurtzen dira. Zergatiken, beren titulazioa ez duelako inungo baliorik, ez dute inungo homologaziorik. Guk atera nahi dugun postziklo ikastaro honek izango luke homologazio hori, nahi dugu ateratzea akreditazio ofizial guziekin, behar dugu, eta hortan ari gera lanean, hezkuntza saileko baimena, eta behar dugure bai osasun saileko baimena.